Leon. Eskua manitu lehenbizikoan epasa ingo naiz. Ez da makurtu ez da maialen? Ez, baina... Arratxaldeon, Antonio. Arratxaldeon. Gertatu izan belako, Etorri zinenean, makurtu zinen. Bai, atletik pasatzeko. Gertatu izan da, Arzaiusi kaso egiten hasi, eta baten bat eskua horrela irean duela geratu izana, eta beldurran izun, horregatik. Bueno, Antxon Telleria larun batean, Donostiako antzoki zaharrean amaiera, ginda jarriko diozu nekatutak. Ginga. Zaio arrakastatxuari. Nola zaude aurretik, egunotan, horri begira, zaio horri begira? Bueno, bai, nahi gabere joaten zaizu pixka buru hartara. Azkena delako, baina batez ere grabatu egingo dugulako. Eta horrek sortzen du bestelako, bai, urduritasun gaindosi bat edo, bai. Ze emanaldi baten aurretik, beti dago tensio puntu bat eta bar, aldi berean emanaldia hasi, bukatzen da, eta hortxe joan den moduan, aldela ondo, baina esan dagoan, Zokizarreko egingo dugu, grabatu. Izango dira bi emanaldi eta biak grabatuko ditugu. Bi horien artean bat ona ateratzeko asmoz, ikusiko dugu. Zerratik grabatu, Antxon? Zerratik grabatu? Edukitzeko ez da? Bueno, ez dakit, Edukitzeko ez? Edukitzeko ez? Izango da... Saltzeko ez dakit, pero erostuna behar dugu. Ya está. Ez, baina erakusteko. Erakusteko eta aukera izan dugulako, edo aukera sortu dugulako nolabait, ze emanaldi honekin, beste gauza askoren artean, deskubritu dut eta ederra izan da benetan, norberek gauzak egitearen kontu hori. Morroien pean eta gustora aritu izan gara, eta ari gara oraindik ere. Baina, norbere nagusi izateare, topiko itxurare badauka, baina emanaldiak egin, hor jasotakoa nola berbideratu, azertu, ze aukera dauden, eta horiek guztiak zer horrek aukeratzeak eta bideo hori zukurratzeak ematen du alako post bat, eta esan genuen. Bukatu barra, egin den arrotu, Elizei. Egin nintzen ni arrotu. Arruntongi duitzen zea. Eta esan genuen, ze kristo. Humilkeritan daritzen arabetzela, eta... Antxon, 2 urte igaro dituzu, Euskal Komediaren Ia bi, Ia bi urte. Ez dira bi beteko, biko langa hori bete horretik. Bestela ematen du 2 urte aritu dela txiste berdina kontatu. Ia bi urte. Bueno, baina nire galdera da, Euskal Komediaren zirkuitoa batzutan laburragoa izaten da, 2 urte, ia 2 urte igaro dituzu, zer dituzu, oso txiste honak edo Euskal Herriko udaletxek pandemian ez dute diruri gastatu? Ez dago beste aukerarik. Ez dago beste aukerarik. Bueno, ikustu dut emanaldiak ibilbidea izan duela, ondo ere badagoelako. Pensatu nahi dut. Txistean. Gero, sekulako... Gosea. Bai, eskaintzarik ere, ez dagoelako gosea ere badago igual. Honek badu alde hon bat, eta da, komedia egiten hasiko bazina, zer horri, sartuko zinateke Euskal Komikoen top 5ean. Kaso, ze 6garrena falta zaigu. Ez, egon badago, eta gazte jende ere ari da orain mugitzen, baina izan du mugimenduan ikuste dut horregatik. Gosea bat zegoelako, eta gero, uste dut aurrez aurrekoan da jendearekin da asmatu duelako, eta oso eroso eta gustora sentitu naizelako, eta oroar sentitu garelako denok ere. Ian, Jon, eta pasaltzaik hain beste denboran txiste berdinak bota ez pentsatzea, ostras, honek jaztik grazik. Ja. Zuri grazia egiten dizute, zure txisteak orain ja? Bai, nik nire buruari egite oso gula grazia. Bai, Ez, broma. Hau dukauak. Broma. Aldatu da, lehenbiziko emanalditik izango den azken hontara, aldatu da eta desente, besteak beste, idatzi nuelako guztia, eta hori urrengo idazteko ere ikasi dut, ez dela metodo horik onena, idatzi nuen nik etxean, ordenagailu parean, eta antxe izan dituen bat testigua, Ainhoa nire bikotekidea, eta beste lagun batzuk, eta filtro lan horiek bere egin zituzten, baina gero, azteko denboratan, ni joan izen Jimmy Jazzera, Gasteizera, hau estrainatzera, ordu beteko ariketa edo izango da guzti gara bera, ordu eta 35. Ara, ufa! Etxean irakurtzerakoan, ritmoa beti delako bestelako bat, gero publikoak inposantzen du bere ritmoa eta, horrek esan nahi zuen, ustezko ordu bete hortan, lasto dexentere bat zegoela. Orduan, garbiketa lan aurrena, hau zorroztu, ze lehenbiziko emanalditik ezin dira pila bat ondorio batera, baina 6 emanaldi egin eta txiste horrekin inork parrerik egin ez badu. Hori txarra. Bueno, autokritika ere bizkat aplikatu beharra dut, esan. Hau, akaso ez da ona ere izango, ez da? Zia izaten etxean bakarrikan egin nuela, eta orain nola egingo dukek? Orain, egingo nuke eta egingo dut, eta ari gara, eta hor, komedia estena hau pixka bat delikatzearen kontua, ari bai gara elkartzen, honetan ari garen, ari nahi genuken taldetxo bat, eta asmoa da, laukoteka, boskoteka taldea mintzat, beste tono bateko emanaldiak egitea, antzoki batean eta alako kartel handiekin eta baino, tono xumeagoan edo,
elkarteetan, herriko tabernetan, eta erabili emanaldi horiek materiala probatzen. probaleku modura. Ze hau, oroar, bada, estatu batuetari datorren disiplina tradizio bat, eta han, komiko baten prozesu naturala litzateke komedi klubetan aritu, probatu, da esan, hau bai, barrura, badaukat ordu bete, eta noan orain antzokietara. Hau da, komedi klubak behar ditu. Behar ditugu. Eta zuk esan duzu, ari gara. Gara horiek nor zareten jakin dezakegu? Begira, esaterako, eta horrela nahiko istripuz edo, baina osatu da laukotea eta errepikatu dugu leku gehiagotan, Ana Goitiarekin, Julen Portillorekin eta Iker Plazaolarekin. Iker Plazaola oinatiarra, kontuz, oso ona, plaxa, denak ere oso onak. Barrexerkako lagunak ere hor daude. Jendea badago, eta badago bestetik, eta Jon Garat eta gure lagunak eta Antxorregi eta Lezertua eta hemengo Garun zoragarri horiek guztiak elkartu izan gara, eta beharra badago denak batzeko, nolabait, eta horri forma bat emateko, eta eman beharko zaiolako batean, edo asmatuko dugu, baina badago jendea, eta hori, horrela planteatuta emanaldi batek ematen izu aukera. Nik ordu bete egin barrean, gaur egingo ditut 10 minutu, eta ea hortik zerbait ateratzen dudan. Bueno, ez gara aurreratuko, ze momentuz nekatutak bukatu egin behar duzu. Bukatutak. Eta nekatutak, larun bat honetan, antzoki zaharrean. Eta promozionatzeko, promoetan oso aditua den lagun batekin izan zara, begira. Zaizun? Vale. Opa denoi, zenbat bideo grabatu ditu baina ez da, nekatutak promozionatuz. Hau da, nagozkeneko, hau da estilo horretan gozken bideoa, iritsi da. Garraia pixkatxo bat aldatu dira, eta igual modu bat horreztera nik falta mota du pixka, misterio pixka bat. Misterio? Bai. Ero estetikoki ere ez dakit oso, ez? Bueltatxo bat emango nioke, zure rollo horri. Begira, zu, nik horrela ingo nuke. Eixo gendiek, badakizu emanaldi bat ikuskizun badagoa da, nikatutak. Ei, brother. Zenekoa? Ze ona. Martxoaren lauan, azken emanaldia egin behar dugulako, martxoaren lauan el 4 de marzo, 4 of March, 4 de marzo, sarrerak salgai, sarrerak erosi sarrerak, eta etorri ikustera sekulako festa izango delako, bakizue, nekatutak ikusteko azken aukera, martxoaren lauan, el 4 de marzo, sarrerak tickets salgai dagoeneko, eta asko galdetzen diguzuelako, non izango den azken emanaldi hori, bakizue non izango den, ezagutzen ez dutan herri batean, batean itxilean bezala agertuko naiz. Antzoki barbura sartu, lekua hartu eta monologo bat botatzen hasiko naiz. Bikote bat musuka mundua desafiatzen, bizitza xurgatzen, musu maitasuna puzten. Ez dute bezentzat apenas lekurik ikusten, telebistari begire jarri naiz. Horrek gendiek, sarrerak. Oso ona, Oso ona, bereziki formatu vertikala telebistarako. Izan dut lankideok, bai. Karai berriak eta... Bueno, hori larun batean kontuan izango duzu, ez da nekatutak, grabatutak egin behar duzunez. Formatuak... Horizontala, vertikala... Polita eratutzen, eskerri beroenak, zaila hori. Hau da, beste alde polit bat, ia 2 urte hauetan, zailuz, deskurritu dana, egin barra dago promozio askotan, eta hori izan daiteke derrigorrez egin barreko zerbait, edo gozatzeko beste aukera bat. Hemen, egingo dugu promozioa, baina bitartean ondo pasa eta zerbait eskeniko bagenu, bai. Komikoa zara, baina barre eragiteari gauza serioa dela deritzozu. Bai, bueno, hau ere, ja pixka topiko ere, humorea gauza serioa. Bueno, ze esan nahi da horrekin? Zuk barre egin arazi nahi duzula, eta hori da desio duzuna, baina aldiberan egin nahi duzu gauza gondo. Eta ez duzu barre eragin nahi edonola ere. Eta esan nahi duzu aldiberan gauza batzuk, eta jendea eraman bide batetik edo bestetik, eta idazketa fase hortan serio jartzen naiz. Bai, gustatzen zaidalako. Ez serio zentzu negatiboan edo txarret... Bueno, hartzen dut kontua serio, eta nik uste pasioz. Ea ba. Eta komikoak ikusterakoan ere, enaiz bedezik publikoa ona, oso oroar gertatzen da, komikoen artean, arizarrelako azertzen eta nola eta nondik eta serio zentzu hortan, gero jendeak ondo pasa. Musikariekin ere gauza antzerako gertatzen da.